Ba, ni lehenengo ikasi nun fisio. Lehenengo batxilergoa bukatu nun, eta Reusa jo nintzen, fisio ikastea. Orduan 3 urte zian, diplomatura zan, etzan gradua. Eta bukatu nunen, 3 urte bukatu nitunenan ikasketak. Egia da ikasgaiak gehien gustatzen zuten ikasgaia, biomekanika zala. Eta bukatu nunen, motza gelditu zitzaidan. Eta erabaki nun, orduan, podologia, biomekanikarekin elkartuta zeon eta orduan, Madrida jo nintzen, ikastea, podologia. Hor konturatu nintzen, podologia ez dela bakarrik biomekanika, baizik eta beste arlo pila ditula, eta nik uste hor maite mendu nintzela podologiataz. Eta orduan, hori, gero egia da fisioko kontzeptu asko eta bizioa hor daukat. Ez dut fisio bezala lan egiten, baino ikasketak eta formazioa joan laguntzek gero nire egunerokotasunean. Baitu, podologiak dauke hor gauzatxo badala beti kailista bezala ezagutu zaigula, eta orduan podologiaren mundu askoz ere zabalagoa da. Arlo pilo bat ikutzen ditu, de hecho, podologiak da diagnostiko y tratamiento del pie. Guk hemen ez dugu ebakuntzak egiten, baina garrantzitsua da jakitea podologoek oinak operatzen dituztela. Ze behaien tratamendu, espezialitaten barne dago. Orduan hemen gure klinikan ematen ditugun zerbitzuak dira beti ezagutzen dianak, ohikoenak edo jendeari gehien ezagutzen duena izango litzakela azkazalen eta azalen dauden lesioen tratamendua. Eta gero, aparte daude beste zerbitzu batzuk eskaintzen ditugula, dela adibidez esplorazio biomekanikoak, hor talde edo multzo ezberdinak daude, pediatrikoa oso garrantzitsua da umen garapenean pixkata diegotea ez, hito guztiak betetzen dituztela eta garapen hori egokia dela. Gero baita ere kirolarien munduan, esplorazio biomekanikoak, baina pixkatxo bat kirolari zuzenduta daudenak. Gaur egun toki guztietan, baina hemen kirol asko egiten da, eta orduan aztertzea, prebenitzea oso garrantzitsua da. Gero dago beste zerbitzu bat baita ere dela oinetakoen aholkua ez. Batez ere deportiboak. Gaur egun kirol asko egiten dira, kirol mota ezberdinak eta aukera asko dago zapatiletan. Orduan azkeneko formakuntzak egin ditu dana, hor hildo hortatik doaz, eta da pixkatxo bat ikustea bakoitzak ze zapatila behar duen espezialidade bakoitzan. Segun nola zapaltzen dezun, segun ze pixua aukezun, segun ze kirol mota egiten dezun, gomendatzea hori. Gero badaude beste tratamentu batzuk baita ere izango diela zirugia txikiak, azkatzalak sartzen direnean, badaude tratamentuak zirugiak diala, beste batzuk diala ez kirurgikoak, jartzen dira sistema batzuk eta azkatzalak ateratzen dira sartuta daudenean, eta plantillak egiten ditugu baita ere, hori da beste arlo potente bat, azterketa biomekanikoen ostean, ikusten dugu zein tratamendu behar dugun. Tratamendu bat izan daiteke plantilla bat, izan daiteke baita ere silikona bat, izan daiteke laserterapia bat, azkeneko urtean baita ere laserreko terapia sartu dugu, eta mina kentzeko eta oso ondo funtzionatzen du. Eta batez ere gure klinika honetan, hori dira, ematen ditugun zerbitzuak. Zein da gehien egiten dizuten galdera? Gehien errepikatzen den galdera da, ze krema da ona? Eta nire erantzuna beti da, maiztasuna. Batzuk esan dute, zein? Ez, maiztasuna da, orokorrean eman behar dela maiz, eta maiz ematen dugunean edozein krema da ona. Gero egie da, behin daukazunean abitori eta egunero ematen dezunean oinean krema, badaude kasu batzuk behar dezula konkretuki bat edo bestea. Baina beti esaten dut ez dela hartzea krema bat eta hala hor komunean daukezula. Ez. Egin behar dela da maiz eman. Zein esango zenuke dela oinetakorik txarrena? Oinaren forma ez duen oinetakoa, bale? Orduan, hori da premisa eta basea. Egia da, batakoia handiak, punta estuak, guzti hori ez da onuragarria. Danok eraman barko genduke, oinetako bat oin formarekin. Puntera zabala, drop gutxirekin, eta amortiguazio gehiegirekin ez da ere. Hori izango litzake pixkatxo bat basea. Dropa aipatu duzu. Zer da? Dropa da, zenbateko desberdintasuna dauken oinetako batek aurrekaldean eta atzekaldean. Beti ezagutu duguna takoia bezala. Orduan, drop asko eramatea egiten duena da aurreratzen du gure zentroa, eta orduan aurrekaldean presio gehiago dago.
Bai egia da batzuetan gomendatzen dugula drop altua eramatea, balin badaukagu lesioren bat, edo momentu konkretu batzuetan nahi balin badugu atzekaleko muskulatura erlajatu. Orduan, droparekin jolastea edo gomendatzea oinetako bat drop gehiagorekin edo gutxigorekin baita dela gure tratamenduetako parte bat. Zein da mitorik handiena? Hor dago una leyenda urbana esaten dana edo, ni baneuken paziente bat, ja ez dagoela, baina ura beti hartzen zuen txanda, ilargia hilbera fasean zegoenean. Berak esate zuen orduan azkazalak mozten manizkion, gehiago irauten ziola tratamendu hori edo, ze motelago aztezan. Eta oinak gehiago zigortzen dituen kirola? Hor, dana bezala, bai, kirol mota ezberdina ditugu, inpaktua duten kirolek oina lesionatzeaz gain, beste artikulazio asko baita ere lesionatzen dituzte, orduan hor oso garrantzitsua da prebentzioa eta gero dago futbola bezalako kirol bat, nun zapatillak ez daukate oin forma, oso estuak dira, normalean gainea futbol jokalarien daukate gustatzen zaie zapatilla oso estu eramatea, baina ezin dugu ahaztu adibidez judo bezalako kirol bat, ez daukatela oinetakorik, baina, klaro, hidratazio asko behar dute, ze ez balin badezu ondo hidratatzen oin hori, grietak izan ditzakegu, edo... Orduan, nik uste ez dagoela kirol bat beste baino gehiago, baizik eta kirol guztiak daukate bere puntua, ez? Anekdotaren bat kontatuko diguzu? Beitu, behin bakarrik gertatu zait, baina goratzen naiz lanen hasi nintzenen, Tolosan lanen hasi nintzenen, nire jefazan orduan amatasun bat jartu zuen eta bakarrik gelditu nintzen. Pazienten aurrean. Eta lehengo egunean, etorri ziten neska gazte bat, eta esan zian hankako mina zuela, baino arazoa zuela, eta zan ezin zitzaiola oina ikutu. Tipiko komentario, eta literal, etzian uzten oina ikutzen, baino mina zeukan. Orduan, bukatu gendun, tratamendu egiten, berak ikutzezun bere oina, eta nik bere eskuaren gainetik jartzen, momentu baten, pentsatu nuen, hau da, kamarizkutu bat edo, zait berri gertatu, baina, nu sartu nahi zen. Sentimusiken galdera, zer egingo zenuke ilintiko kideen arteko harremanak sendotzeko? Beitu, ni ontxo juntan egon naiz. Juntatik atean naiz, ilintiko juntatik, eta egie da, ilintik gauza ekintza asko iten ditu kanpora begira, baina barrura begira ni ontxo bertan juntan egon naizela, elkartu naiz beste kide batzukin, eta harreman oso polita indet. Bai egie da, iten dienean ekintza oso handiak, igual pixkat galdu egiten da, baina ondo ongo litzateke, bentsa solasalditxo bat, ez? Kafe bat, benga bost lankide, beste kafeak. Mai inguru baten beti ondo izaten dia olako planak, orduan. Proposamen polita izan daiteke. Eta azkenik, zen galdera egingo zenioke ilintiko hurrengo dendariari? Esango nioke, galdetuko nioke, ea zerri uste diote ematen diotela balioak gure bezeroak, gaur egun.